Apatxaldean. Ni Unai Gorrotxategi naiz, Talaios kooperatibatik nator. Talaios kooperatiban gauza asko egiten ditugu, batzuk teknologiarekin zerikusia dutena, beste batzuk ez. Eta, batez ere, teknologiarekin lan egiteko daukagun proiektua Talaios barnean, Tanit deitzen diogu. Tanit.eus da bere webgunea. Eta, batez ere, teknologia libreekin egiten dugu lan. Nabigatzailearen lehioa ez dakit ze pantailara joan zaiten. Eren egun Ubuntu eguneratu nuen eta ez moldatzen. Itxoen, ez dago behar bada pantailan igual ez dago hemengo ordenagailua, edo bai? Hori, baina hau beharko nuke. Leheno probatu dugu? Ez? Igual ez eso aldatu. Bale. Sobre este de pantalla. Vale. Listo. Vale. Honen bai. Spoiler. Vale. Taniten gauza asko egiten ditugu. Laino zerbitzuak, analisia eta aholkularitza, herrigintza teknologiak, industria 4.0. Eta, bertan sartuko litzateke, gaur hemen aurkeztu nahi duguna. Internet of Things jarri dut leno, euskeraz ere jarri nezaken gauzen internet. Eta atzo gauzen internet bilatzen, topatu nuen gauza kurioso bat, duela 9 urte, engenuen topaketa bat Andoainen, Gorka Julioren etxean, gauzen internet sugusak, oiasko, Andoindar erara eta katxarroak. Eta, bertan, hasi ginen pixka saltxeatzen ez, zer zen gauzen internet hori, eta bertan bildu ginen, nahi bat zute, sartu zuen dispositiboetan edo, ez kargatuko, igual nire mugikorretik ari naizelako tiraka. Baina, ez da gauza berria, zepena argazkia handian ez ikustea, ez da gauza berria eta garai hartan duela 9 urte saltxatu genuen RFID dispositiboak zituzten katxarroekin, ja wifi zeukaten, eta orduan gauzatxoak egiteko aukera ematen zuten tresnak baziren, nabaztak eta alako katxarroak. Baina, gaur egun Internet of Things edo oso modan jarri da Smart Cityen testu inguruan. Eta zer dira Smart Cityak? Agian, Smart Citya zer den oberen esplikatuko diguna, izan daiteke Vodafone, ez? Entzuten den? La Rinconada es un municipio español muy próximo a Sevilla, en Andalucía, que ha experimentado en los últimos años una notable expansión tanto residencial como industrial. Cuenta en la actualidad con 13 parques empresariales donde destaca la relevancia del sector aeronáutico y aeroespacial. Desde una visión sostenible, pero también comprometidos con el futuro y con una visión de ciudad inteligente, La Rinconada tiene claro que tiene que apostar por soluciones tecnológicas como la que le ofrece Vodafone. El Smart Center es una iniciativa puesta en marcha de modo conjunto entre la Junta de Andalucía y Vodafone. Es el centro de referencia de Vodafone. Moztuko ez erroio bada. Hitz egiten du efizientziaz, hitz egiten du hiri adimenduak eta farola inteligenteak eta gue dago. Baina, claro, zer da Smart Citya, Guri, ez zaigu gustatzen Smart City terminoa erabiltzea, baina, horren inguruan hitz egiten badugu, ez? Claro, gauza asko airean geratzen dira, ez? Efizientzia bai, farola inteligenteak bai, baina ze teknologia erabiliko dugu, librea da, ez da librea, datu horiek non gordeko dira, atzigarriak izango dira, ez? Datu horiek ze formatotan egongo dira, estandarrak, ez? Hori dena, ez dakigu. Siemens ere igual izan daiteke beste, ez, enpresa potente bat, horretan da biena, bilatzaile batean Siemens Smart Cities jarrita, hemen lehenengo, propaganda ez den lehenengo bilaketan sartzen bazarete, flash plug missing. Claro, ze teknologia erabiliko dugu, ez? Importantea da.
Ze gu askotan hitz egiten dugu teknologia buru jabetzaz, eta gu behar bada konstiente gara, baina herritar gehienak ez dira konstiente, eta gainera bakarrik konturatzen gara ze importantea den muturreko egoeratan. Kataluniako, no komentatu den bezala, Kataluniako referendumean, ni izan nintzen, eskola batean egotea tokatu zitzaidan, eta eskola horretan bozkatu zen Gifineti esker. Ez dakit Gifinet proiektua ezagutzen dezutena, mesedez eskualtza? Ezagutzen dezuten? Bai, bueno, 50-50. Gifineti, orain esplikatuko, Gifinet oso gainetik, Gifinet da, sare izarkomekoek hobeto esplikatuko dute, Gifinet da sare herritar bat, neutroa eta librea, eta Katalunian jaio zen, eta batez ere, hasiera batean Telefonika eta enpresa handi hauek iristen ez ziren lekuetara internetara eramateko azpiegitura teknologikoa sortzen zuten taldea zen, ez? Euskal Herria ere badago, eta ze importantea den, ez? Halako tresnak gure esku egotea. Ni orain bertan Aranora joan naiz bizitzean, ni horretan bizi nintzen 40.000 biztanleko herri bat, Arano 150 gea, eta, bueno, Arano hemen dago, osea, puntua ikuste zute, hau da gure etxea. Claro, Gifinet gabe ez genuen internetik, bueno, bai, interneta behar bada horrela jarrita, edo, ez? Orduan, ze garrantzitsua den, ez? Bale, Gifinet, baina gu hona etorri gara hitz egitea Internet of Things edo gauzen internet ari buruz. Ze gauzen Internet of Things, Gifinetera konektatu daiteke, baina matxin-to-matxin komunikazio hori eta batez ere muturreko distantzia edo egoeratan eta Smart Cityetan beste teknologia batekin egiten da, beste frekuentzia batean. Eta horretarako, Gifineten baliokide edo alternatiba izan daiteken proiektu bat, The Things Network izan daiteke. Gifinet, interneteko gure konexio normalen zerbitzuan, IP konexioen azpiegitura den moduan, The Things Network, ematen digu frekuentzia txikietan, sensore oso txikiak eta oso makina txikiak, Arduino txikiak edo bestelako makinak, mendi batean galduta edo herri batean, sensorizatutako herri batean, datu horiek bildu eta nolabait eskuragarri jartzeko plataforma bada. The Things Network plataforma komunitario bada eta komunitateetan biltzen da. Hemen, egunean begiratzen badugu, esplikatzen digute gutxi gora bera nola dagoen proiektua, hemen badaude nodo batzuk. Ikusi dezakegu. Eta hemen berago, teknikoki interesgarriagoak diren datuak, esplikatzen digu nola beharrezkoak diren gateway-ak, gauzen internet diren dispositiboiek konektatzeko, gero LoRa da erabiltzen duen frekuentzia, Estatu Espainolean, Europan, 800 megahertzioen bueltan dago, hemen daukat, 863, eta LoRa hauan protokoloa eta interneteko IP protokolora salto egiteko, salto hori, gateway horiek, dira antena batzuk, eta hortikan ja internetera doa, eta The Things Networkek badauka alako datu plataforma bat, bertara konektatzen ditugu gure gailuak, eta datuak bertatik atzitzen ditugu eta kudeatzen ditugu. Hemen badauka konsola moduko bat, eta hemen erregistratu daitezke bai gateway-ak, ze behar bada guk
hau erabili nahi dugun tokian ez dago koberturarik, eta orduan guk jarri behar dugu gatewaya, kobertura emateko, edo aplikazioak. Eta, bueno, hemen modu azkar batean saltxeatzeko moduan, guk hemen sortu genuen aplikazio txiki bat, eta, bueno, hemen dituzu ze dispositibo dauden erlazionatutak aplikazionekin, kasu honetan LOPI test bat da, eta, bueno, datuak ere ikusi daitezke, dagoeneko erabili genituak kadukatu dira eta ez dira hemen agertzen, baina, bueno, hemen ikusten da informazio guztia, eta modu berean, gatewayak ere kudeatu daitezke. Hemen Irikilabsen egin genuen gateway bat, gero ibai azalduko dizuek, proiektua, bueno, Irikilabsena. Eta, bueno, tresna guztiak ematen ditu guzti hau kudeatzeko. Eta meretzi, bale. API referentzia dokumentuatu dago, oso ondo, informazio guztia bertan daukazute. Guk saiakeratxo batzuk egin genitun, MQTT protokoloarekin, egia esan nahiko erraz lortu genuen, eta, bueno, informazio guztia bertan daukazute. Hemen erakutsiko dizuet Irikilabsen Summer Lab batean egindako tailerra egin genuen, gateway bat egin genuen, eta hortxe dena librea da, eta, bueno, ezkerrean ikusten zute Raspberry Pi bat, eta eskubialdean LoRa konzentradora bat, hainbat kanal momentu berean entzuna izateko eta informazioa jasotzeko. Hau da, testu ingurua pixka bat, eta zergatik aurkezpen hau. Bueno, aurkezpenen honen helburua da proposatzea zuei, ea egingo dugun talde bat. Egingo dugun komunitate bat honen inguruan. Zekuk ez badugu egiten, azkenean, bidea guztia irekita daukate Vodafone, Siemens eta hauek, eta guk ez badugu egiten, ez du inorrek egingo. Eta orduan, gure datuak eta teknologia hori geratuko da Vodafone, Siemens eta hauen eskuetan. Orduan, gure kezka hor dago, eta plazaratzen dizuegu, kontaktua nahi badezute hor daukazute, unaiabeldua@laios.com, eta, polita litzateke talde bat sortzea, postatzen zerrenda bat osatzea, eta honen inguruan, eztabaida edo, lan egiten hastea. Ez dakit galderari daukazuten, bai. Bueno, eskerrik asko, Unai. Bai, galdera bat. Bai. Bueno, lehenik gabein, justu hasi zea hain azkar, eta ez diazu denborik eman zuek izteko. Bueno, lehenengo eskerrik asko aurkezpenagatik. Dakizuen bezala Talaios dan, niretzat, ekintzailtza sozial eta kooperatibaren eredu den ekimen bat. Eta, pixkate lotuta azaldu desunarekin, eta ikusita zuen elkartean dituzuen nolabait hildo estrategiko nagusienak, alde batetik dituzue tresnak eta garapena, formazioa eta alduntzea, estrategia eta analizia eta ekonomia eta eraldaketa. Proposatzen ari zareten hau, nik ikusten gehiago arlo estrategikoetik doala, ez? Orduan hor, pentsatu duzue estrategia konkretu bat, eta horra ipatu duzu, hori ez, talde bat egitea, baina pentsatu duzue instituzioen aldetik edo daukazue pentsatuta estrategia konkretu bat edo... Hombre, lehenengo talde bat osatu beharko genuke hori erabakitzeko, ez? Ze estrategia landu eta ze kontaktu egin edo ze elkarrizketa, baina ez dago hori ere. Ez daukazue aldez aurretik ez eragozatut. Guk baitugu gure proiektuak, baina da zerbait egin beharko genukena modu irekian eta taldean. Bale, oso ondo. Galderarik edo, hortik esaten zenun bazeola? Bai. Bai, nik, ez jakintasun gasi osotik hitz egin da, badakit zer diren Raspberryak, badakit zer diren, komponenteak zertaz hitz egin duzun, bai faltako zitzaidan, sortzen dugu talde bat, baina ez naiz kokatzen, zertarako zer, esan nahi zer makinak egiteko, edo dago proiektuaren helburua zein da, edo ulertzen du Vodafone dago, ez dakit nor, baina Smart Cityen arriskuak, aukerak,
esan nahi dut ez dakit, bale, pues Euskal Herrian eduki dezakelako honek, ez dakit helburu, edo gure herrietan eskaintzen aldigulako ez dakit, edo puro kontrapoderetik, edo esan dizut, Vodafone eta holakoen, pues arresi bat hoien aurrean haien pribazidade, segurenik pribazidadea ere hor jokoan dagolako, eta mila gauza, eta gure herrien transformazioa, eta zen foketik doa, teknologikoki bakarrik, dauka herri ikuspegi batetik badu, nola planteatzen da hori, eta pixka bat faltako zitzaidan ere, igual adibideren bat, edo, ezakit hor arano, ikustut aranotik atateko argazki bat, ezakit herri txikietan ere gustatuko zitzaidan, ze Smart Citya bai, baina nire adiez horren goizuetan bizinez, ondan, justo, eta ezakit, zer eskaintzen aldigun, edo justo al revés, edo zer arrisku ekar ditzaken horrek, edo ezakit, proposatzen detena da, hau azken finean da azpiegitura proposamen bat, eta da, leheno aipatu dutenaren arira, desberdintu behar ditugu alde batetik zerbitzuak eta beste alde batetik azpiegitura. Eta azpiegitura egon behar du gure esku, denon esku. Eta izan behar du librea, eta izan behar du neutrala. Karo, ez badugu hori lortzen, beste batzuk sortuko dute azpiegitura, eta orduan horren gainean ja zer egingo dugun, ez dakigu, bereiek nahi dutena. Orduan, zer egin daiteken? Gauza asko egin daiteke. Gehien bat matxin-to-matxin konexioak izango dira, eta hor okurritzen zaizun guztia, sensoreak eta telemetria, eta denetik, ez? Gaina hori, orduan planteatzen dena gehiago da, hori nahi nun ikusi argiago buru jabetza ikuspegi batetik, gu izatea, edo herria, edo herritarrak, edo instituzioen kolaborazioekin kolaborazio gabe dena, infrastrukturaren jabe. Gero zerbitzuena, aratago, sor daitezke aukerak, edo ez aukerak, sortzeko izarkon moduko bat, ezakite Smart City, Smart Herri, edo neduzun guztiei moduko bat, baitek nahi badu. Hori aparte, bai. Vale. Noa bestirik, hola? Bale, eskerrik asko, Unai, eta urrengo izlaria izango da Ibai Zabaleta, Iriki Labsetik dator, gehienok ezagutuko duzuenez, Iriki Labs da ekimen bat Donostia 2016 barkatu hiri kulturalaren inguruan sortutako ekimena, hortikan sortu zen, Tabakaleran dago kokatuta, eta, nik esango nuke gehien badala bultzatzen duna kultura digitala hiritarren artean bustitzean nola baita, modu kolaboratiboan, modu esperimentalean, eta esperimentatzeko laborategia dira. Orduan, hitza pasatzen diot, eta, Eta hemen, a ver. Dago jarria. Hortxe. Vale. Kaixo, egunon, esan bezala, ziurrenik, batzu bila elkar ezagutze dugu, Iriki Labs ezagutzen ez duten entzat aurkezpen txiki bat, gu Donostiako eta Tabakalerako teknologia eta kultura digitalari zuzenduriko laborategi hiritarra gara, eta normalean izan nahi dugu teknologia modu ireki, sozial, kritiko eta parte hartzaile batean lantzen dugula. Hiri laborategi edo herri laborategi kontzeptua izango, definitu beharko genuke lehenengo, gure kasuan eta parentesi txiki bat eginez, hiri laborategiaz hitz egiten dugu, batik bat izena sortu zenean hitz-joko oso egokia egiteko aukera eman zegulako, kasu honetan hiri eta iriki
Berez, agian euskeraz zuzenago litzateke herri laborategia esatea, naiz eta normalean kontzeptu hau gehien bat gazteleraz erabili izan den, agian inglesez ez da hain normala edo, gehiago erabiltzen da hori gazteleraz eta herri laborategi edo hiri laborategienak Latinoameriketan eta estatuan daude. Estatuan bi referentzia argi dauzkagu, Media Lab Prado eta City Lab Cornellà, badaude beste batzuk. Eta gu, hori, 2013 urtean sortu ginean, pixkat erreferentzia oso ezberdinak hartuta. Alde batetikan komunitate bat zegoen gure atzetik, nahiz eta gu instituzio publiko bat izan, edo instituzio publiko baten barnean sortu, eta genuzkan hor buruan ideia ezberdinak. Alde batikan tabakerak behartzuen laborategi bat, hasieran audiovisualizan behartzuen laborategi bat, baina neuzkan ere beste ideia batzuk. Ateneo Popularren ideia hori jasotzen genuen, Media Lab txiki baten ideia, Maker Space edo Hacker Space txikien ideia, baina hau dana instituzio barnean edo instituzionalizatu. Hori gure, gauza nahiko partikularra da, alde batikan, bai, hiri laborategiak edo gehienetan publikoak direlako, baina gure kasuan guk gure eredu propioa sortu behar genulako eta horri definizioa jarri. Hau hartu genuen, hiri laborategia, eta uste dugu tresna bat izan daitekela buru jabetza sustatzeko. Eta hau da, gutxi gora gara, nik aurkeztuko dudana edo. Zer egiten dugu edo zergatik buru jabetza hori sustatu edo nola sustatu, ez? Azkenean, guk uste dugu herritar berrikuntzarako gune bat garela, herritarrek betidanik egin izan dituzte gauzak, Rajoy esaten duen bezala, los ciudadanos hacen cosas. Herritar ekimenak normalean politika eta justiziaren aurretik doazela esan hori da, guk ere hori aitortzen dugu, gure kasuan diferentzia nagusia teknologiarekin aritzen garela da, eta ikasketa modu komunitario batean egiten dugula. Hau da, komunitatean ikasten dugula, batzuk besteetatik, eta modu nahiko zabal batean. Komunitate hauek, gure gunean sortu diren, edo gure eratorri diren komunitate hauek, normalean software irekiaren pedagogia bat edo jasotzen duten nolabait. Naiz eta askotan kontzientez izan, baina badagor gauzak nola egiten diren horretan, konpromesu moduko bat, partekatzeko konpromesua, denok besteen iritziak errespetatzeko konpromesua, eta badagor pedagogia nahiko partikularran. Guk uste dugu herritar berrikuntza bat ematen dela, ez dugu esaten innovazion sozial edo kontzeptu horren baitan, guretzat herritarragoa da, sortzen diran aukerak dira herritarrek proiektu berriak, egiteko modu berriak, partekatzeko modu berriak, eta horiek gizartera eramateko aukerak sortzen dira. Hori, prototipatuz egiten dugu, edo prototipoetatik abiatuta, eta prototipoaz ari ganenean, ez gara ari ez da ere, prototipo komertzialez. Gurea ez da prototipo fisiko komertzialak sortzeko gune bat. Gehiago da, ensaio error horretako probak egiteko leku bat, erabila soziala edo ikasteko edo esperimentatzeko balio duten probak egiten ditugu edo egiten dituzte herritarrek iriki lausen. Horiek normalean aukera bat sortzen dute, eta da, proiektuak ikusgai edo entzungai izateko aukera sortzen dute, eta hori da helburu nagusietako bat. Azkenean, gure ekimen horiek entzun ahal izatea, eta guk ere ekimen horiek entzutea, eta prozesu horretan gutxi gora bera, ikasi ahal izatea, ez? Jendeari dagokionez, edo komunitateari dagokionez, garrantzitsua da aipatzea, komunitateak normalean amateurra direla, hau da ez dago profesionalizazio bat laborategi hauetan, oso disiplina artekoa, teknikariak izan ditzakegu, baina baita ere, josten dakien jendea, hezkuntzan dagoen jendea,
oso komunitate anitzak dira, eta minoritarioak ondo ordezkatzen saiatzen gara. Azkenean, publikoa den leku batean horrela izan behar duelako gure ustetan. Hornek esan nahi du, naiz eta talde txikia izan, naiz eta talde oso frikia izan, teknikoki frikia, sozialki ezberdina, gurean lekua badaukala. Eta horrek ematen dio balorea gurea bezalako komunitate bati. Azkenean, hori delako pixka bat helburua, ez? Komunitateek biztaratzea eta beraien artean erlazio bat sortzea. Hau gure esaldi bezala, baina herritarrek azkenean beraien lekuaren gaitasunaren eta arduraren garrantzia, kontzientzia hartzea da gure helburua. Teknologiarekiko, alde batetikan, azkenean teknologiarekin aritzen garelako gu hein handi batean, nahiz eta teknologia oso ezberdinak izan, baina ez da hori bakarrik. Ez da bakarrik teknologiarekiko garrantzi hori edo ardura hori kontzientzia hartzea. Azkenean, gure refleksioa izatea, teknologia gure bizitza kasu honetan zeharkatu egiten dula, gure bizitzako parte gehienetan teknologiarekin erlazio bat daukagula, eta berarekiko ere dugun erlazio hori kritikoa izan behar dela. Hori sustatzen saiatzen gara, nola? Gauzak eginez eta gure kabuz ikasiz. Azkenean, esan bezala, guretzat teknologia ez da berez tresna bat baino gehiago. Teknologia erabiltzen dugu laborategietan, baino ez da gure helburua. Ez dugu teknologia egin edo sortu nahi. Ez da objektu edo fetitxismo moduko gauza bat, teknologia aitzaki bat da. Eta aitzaki horrek balio digu beste gai batzuei buruz, edo nola erlazionatzen garenari buruz, edo gauzak nola egiten ditugunari buruz, hitz egiteko aitzaki bada. Nola sortu ginen, edo nundikan sortu ginen, azkenean, alde batekan, lehen oso bezala, zegoen ja hardware eta software librearen inguruko komunitate bat gure inguruan, 2012-2013 urtean hemen Donostia bueltak ari zena, beraiek ja gogo bat zuten, ideia bat zeukaten, eta bakarriak momentu honetan hori entzun egin zuen, eta horrek eman zion forma hiri laborategi honi. Azkenean, gu ez gara software libre eta hardware librearen talibanak, saiatzen gera ejempluarekin jendea konbentzitzen edo, baina ez gara evangelizatzaileak. Baina bai daukagu software libre eta hardware librearen filosofia behintzat saiatzen gara praktikan jartzen. Azkenean guk erabiltzen ditugun tresna fisikoak, izan daitezke Arduinoak, irude impresorak edo antzekoak, eta software tresna asko libreak dira, baina ez bakarrik. Dauzkagu ere itxiak diran edo komertzialak diran beste batzuk, eta dauzkagu kontraesan asko. Leheno aipatu izan dira hemen, mu txikietan edo espazio txikietan egin daitezken gatazka txiki horiek, ez? Azkenean zer gertatzen da, Googleen menpe gaudenean, eta gure kasuan instituzio bezala ere, eta bakarrak kontraesan handi hori badauka. Alde batikan, liburutegiak adibidez, bere software guztiak software librean sortu zituen, eta bakarera berez software librean ibiltzen zen egitura batzan, eta gaur egun dauzkagu software guztiak. Batzuk lan egiten dugu Windowsen, besteak, kontraesan horiek ere onartu egin behar dira, eta horiekin kritikoa izaten saiatu, eta nolabait horren inguruan eztabaida bat sortzen saiatu. Hori, egiten ditugun proiektu gehienetan edo, saiatzen gara behintzat, mai gainean jartzen, eta albaldin bada, baten aldeko apustua egiten. Nola iristen gara hiritarren gana edo. Deialdien bidez, batez ere, deialdiak esaten dugunean, deialdia dira, bai proiektuak laborategien lantzeko deialdiak, bai taldeak sortzeko deialdiak, bai lantegiak, topaketak, azkenean jendea bilatzera juten gara nolabait, eta gero, bi fase oso garrantzitsu ematen dira, alde batetik bitartekaritza bat edo mediazio bat, ez teknologiarekiko, gu ez gara teknologian adituak berez, nahiz eta badaukagu adituren bat taldean, gehiago da pertsonen arteko bitartekaritza bat, ez? Bilatu pertsona horiek era autonomo batean proiektuak kudeatu
alizateko aukera hori bilatzen dugu, edo saiatzen gara behintzat beraiek era autonomo batean proiektuak hasten eta zalantzak baldin badauzkate guri berri dituzten gauzak eskatu edo programak softwareak, baizik eta aktibitateak proposatu nahi dutena. Azkenean, garrantzizkoena bitartekaritza da. Eta ezagutza irekitzeko mediorik normalena edo dokumentazioa. Gure kasuan, eta horregatik hemen harridura ikurrak, hau da, igual, okerren egiten dugun partea. Zaiena da, azkenan, egunerokotasun horretan badagolako urgentzia edo urgentzia bat, eta oso zaila egiten zaigu, laborategi batean egiten diran gauza guztiak komunitateari modu ulergarri batean ematen edo dokumentatzen. Hori orain arte ez dugu lortu, orain saiatzen ari gara plataforma bat martxan jartzen, baina hau instituzioek daukaten arazo handienetariko bat da, ez gara oso azkarrak, nahiko geldua gera, eta hemen 4 edo 5 urte damazkigu, eta gure dokumentazio arrastroa edo nahiko pobrea da. Baina, bai egiten duguna, eta nik uste hau dela herritarrekin gehien egiten da teknologiak ireki, ulertu, aldatu, jakeatu, eta hori da hiri laborategiek daukatena, ez? Azkenean, nola, zergatik, zeinek egiten duen hori dena, zalantzan jartzea, bai fisikoa izan, edo bai beste moduko teknologia bat izan. Nik uste laborategi bat eta bertan egiten direnak esplikatzeko moduriko berena ereduak dirala, nahiz eta ez ondo dokumentatu, eta gure kasuan lehen esan bezala dauzkagu lantalde ezberdinak, Lora Oanek ere proiektu bat izan zuen, lantegiak, oso modu ezberdinetako ekimena dauzkagu gurean, baina denako kate gauza bat amankomunean. Hauek ez ditugula guk egiten, herritarrek egite dituzte. Bai guk agian deituta, bai beraiek proposatuta, modu oso ezberdinetan. Eta zentzurtan guretzat garrantzitsuna edo balore handiena eta burujabetzarekin erlazioa handiena daukana hau da, ez? Egin diren eta egiten ari diren gauza guzti horiek. Azkenean komunitateak, ezakit zifratan jartzea zentzua daukan, baina komunitateak izan ditzake 100, 200, 300 pertsona, nahiko aktibo, eta hortikan, urtean 8-9 bat pertsona pasatzen dira egiten ditugun gauza ezberdinetatik, baina gu tresna soila gara ere, gu saiatzen gara herritarrei tresna pasatzen eta beraiek alduten edo nahi duten moduan hau erabiltzen. Talde hauei dagokionez, dauzkagu hori, egungintzan esperimentatzen ari den lantalde bat. Tresna elementaletatik hasita, 3D inpresioarekin egunak sortzea. Doazenak, Donosti Tron bezalako, bideojokoak sortzeko game jam eta antzeko proiektuak. Hau beste proiektu oso interesgarria, azkenean hezkuntza autonomo bat martxan jartzeko proiektua da, guraso eta familiekin batera martxan jarritako proiektua da. 0-6 urte, urteko aurrak dauzkagunok badakigu ze arazo dagoen Donostia bezalako hiri batean, leku bat topatzeko eta leku estali bat topatzeko eta bertan egon ahal izateko, hau jendearen eskaera bat zan, eta guraso eta familiekin sortu genuen joko txoko bat, beraiek diseinatu, ikasi nondik ze erreferente pedagogiko erabili, beraiek fabrikatu, beraiek montatu edo, eta beraiek kudeatzen dute. Bertara iristen dira, tabakerara, hau normalean jasota egoten da, zabaldu, eta beraiek daukate, hau zaindu, gorde, aldatu, konpontzeko ardura. Hemen zuetako batzuk hemen izan zineten ere, Itzmatxin bezalako traduktore makina bat sortu zan ere nirik lau zen, mapa eta datuen inguruko ekimen desiente egite ditugu, mapeoak
proiektu aktivisten mapeoak erreztu alizateko tresna bezala, eta horietako eredu nagusienetako bat izan da, egun hauetan eta azkeneko bi urtetan egin izan ditugu Airbnb efektuari buruzko txostenak, ez? Hau, hirian zegoen kezka batzan, eta guk jarritugu tresnak pixkat galdera batzui erantzun alizateko. Azkenean, zergatik edo zein dan benetan Airbnb bezalako enpresa baten efektua gurea bezalako hiri batean, ez? Hemen datuak, pasan urteko datua dira, ikuste duzue, koloretan nahiko argi ikusten da. Eta, esan bezala, azkenean taldeek osatze dute Iriki Labs, adibidez, katxarraroak, tresna ezberdinak egite dituzten, kasu honetan gizonezkoa dira gehienak, baina pertsona dira, horrelako tresna mekanikoak, jolabsen, familiekin eta aurreta gaztekin jolastu eta ikasi alizateko lantegiak eta aktibitateak egite ditugu, diseinu irekiaren inguruan lan egiten dugu, badaukagu gure espazio programa propioa ere, kasu honetan 16 urteko bi mutilek aurkeztutako proiektua eta ikusten duzun bezala hor desente hobetu dute azkeneko urteetan beraien lehenengo prototipoa. Eta asteko edozein arratsaletan irekia gaude, goizetan ere, baina normalean jendea arratsaletan etortzen da, bertan hurbildu lan egin eta parte hartzeko aukera daukazue. Gure ustez hori da, azkenean burujabetzaren bidea, partekatzea, ezagutza irekitzea, azkenean boteretzearen lehen pausu nagusietako bat da, eta horrek eraman gaitzake burujabetza prozesu hortara edo. Mila esker, eta izango da. Eskerrik asko. Galderarik? Agian ez da ulertu. Ez da galderarik. Ni galdera atxo bat ingo izut. Hor, ikusi dut, ekimen batzu bai jozue, eskolekin ere bai, saiatu zarete, ez duzu aipatu, baina... Bai, azkeneko hasi zarete halako hurbilpenak egiten eskoletara, gaztengana zenbateraino heltzen zarete, iruditzen zaizu nolabait, momentu batean aipatu ezu hitzaldian, iruditzen zaizuela Iriki Labs izan daiteke lagune bat, buru jabetza lantzeko, izan ziteken pixka bat gazteak eta kolektibo bat agian hor landu daitekena buru jabetza, etorkizuneko buru jabetza horri begira, ez? Bai, galdera ona. Aldeotikan, hezkuntzarekin lantalde bat sortu genuen ja duela bi urte terdi edo, lantalde horrek urtean ja, pasan astean eta duela urte bete, eventu batzuk sortu ditu, ikasgelatik laborategira, bertan hausnartu egiten da pixka bat hori. Teknologiaren papera hezkuntzan, leheno aipatu diran gaiak ere, menpekotasun gai horiek, teknologia nola sartzen da ikasgeletan, zergatik, zeinek sartzen duen, enpresak sartu behar duten, zein materia sortzen diren, orduan, irakasleen arteko talde bada, modu ez, jatorri ezberdineko irakaslea dira, batzuk lehen hezkuntza, bigarren hezkuntza, publiko, pribatu, modelo ezberdinetako irakasleak daude, baina, beraien kezkak talde hortan jartzen dira eta bide nahiko potente bat egin dute, eta hori, pasan astean izan genuen. Gazteekiko badago, agian izango litzateke guretzat ere publiko aldetikan, publiko zaiena edo, dauzkagu aktibitate batzuk, hiriari buruz, hiria jakeatu ditzen ditugunak, eta saiatzen gara berekin gauzak egiten, baina egia da oso zaila dela gazteen konfiantza lortzea vigilatua edo den espazio batean. Eta beraiek nik uste sentsazio hori izaten dutela. Badauzkagu ostira arratsaldetan, era autonomo batean beraien lana egiten duten gazteak, badaukagu EH Aerospace bezalako proiektu bat, ez de repente 16 urteko bi gazteak hartzen dira eta esaten digute, kohete bat egin nahi dut, eta beraiek daukate ezagutza guztia, teknikoa, zientifikoa. Baina zaila da, kolektibo bezala gazteekin lan egitea, konfiantzazko erlazio horiek, horretarako garai zailan daudelako beraiek ere ez. Saiatzen gara, daude batzuk, baina agian beraien kritikotasun hori lantzeko aukera, nahiko mugatua da.
Gurean, esaten Eskerrik asko, ez badago besterik. Bai, bale, bota, Joanan. Bai, unibertsitatearekin egin duzue lan, adibidez, okurritzen zait, gradua mailako proiektuak igual bideratzeko Iriki Labsera, edo ideia onak zor daitezke hor, eta originalak. Egia esan gutxi. Izan ditugu, era informalean batez ere, eta izan ditugu ere ingenieritza eskolarekin, informatika eskolarekin, eta arkitektura eskolarekin izan ditugu noizean behin gauza oso puntualak, baina proiektu aldetikan eta kurso bukarako proiektuak egiteko, edo gradu bukarako proiektuak egiteko, ez, baina gu nahiko, ez dut aipatu, baina gauza nahiko on badaukagu, espazio nahiko librea gerala, sortu genuen gure inguruan askatasun puntu bat, eta burokrazia aldetikan behintzat nahiko flexiblea gara, oraingoz. Hori beti joan daiteke okerrera, ez? Baina, zentzurtan ideari badukazue, errez bota eta nahiko azkar jartzen ditugu martxan gauzak, normalean. Bueno, iruditzen bazaizue, zuzenean norbaiti baldin badu beste galderare bat, gero Baskarian jarrai dezakegu hitz egiten, zen denbora aurrera doa. Eta azken izlaria izango dugu Luitxo Fernandez, bera kodean sintasekoa da, nik uste nahiko ezaguna, SLR barruan, hitz egingo digu pixkat, ez dakit oso ondo, Euskal Telebista eta horren internet txiko aparai honetara konektatu zen garaian, horren inguruan arituko zarela. Horren inguruan ze aipatzen dugu zonda. Ez da egin unera. Eta... please, ok. Eta honi sakatuta, aurrera joango azta. Bueno, eskerrik asko, pixka berandu gabiltza, azkenengo jarren dute. Orduetan juten bazarete, bazkaltzera, jarraituko dut ezta 10 minutu, nire 20 minutua bete arte bintzat. Euskal Telebista, internet garaian, gutxi gora bera. Euskal Telebista nahita letra xearekin idatzita, espero dut ulertuko dela horrekin zer esan nahi dudan. Pantalla zinguratuta bizi gara, eta 3 motakoa dira nagusiki dauzkagunak. Ordenagailuak, telefonoak eta telebistak. Ordenagailuak eta telefonoak internetera konektatuta ditugu, denbora guztian, edo ia guztian, telefonoena datu kontsumagatik batzuk deskonektatzen dugu, baina aukera dukagu konektatzeko. Eta telebista batzuk oraindik ez daude lotuta internetera, baina laster egongo dira guztiak. Eta jardunaldi honen motiboarekin lotuta, burujabetza teknologikoen aldetik, galdera da, euskarazko ze zerbitzu, ze eduki iritsi erazi behar ditugu internetetik telebistetara. Eta zer eta nola gainera. Telebistak daude smart eta ez smart, gaur egunean. Telebista batzuk smart dira, edo marka hori daukate, berez datoz interneteko gaitasunarekin, eta software bat integratuta daukate, eta ez batzuk ez dira smart, baina HDMI zuloa baldin daukate atzetik, smartizatu daitezke, nahiko errez. Izatez nik eskatu nuen telebista bat autolakuntzara, eta ez webuk eta ez enpresa digitalak edo Miramonek ez zeukaten telebistarik. Baina, ekarri egin dut bat. Ze telebista bat ez da pantalla bat, ez da efekto berdina nire ustez, menatzean konektatuko banu, eta nahi nuen pantalla handi bat, baina hauxe da, baina bere mandota guzti eta telebista guztiz funtzional bat da. Aurrera joanez. Smart telebisten, smart eta ez smart. Smart telebisten zerean hau asko zer bada, estadistika bat, ikerketa interesgarri bat,
Eta, bueno, segun nun edo nola, telebisten euneko 50% smart bada. Baina merkatua nahiko zatikatuta dago marka batzuen artean. Eta, bueno, Espainian Samsung bastante indartsu da, eta Frantzian ere marka nagusia da, eta, bueno, beste batzuk zatikatuta daude, Philips ez da agertzen, baina Philipsak mierda badira, argi esan da, eta, bueno, holako bakoitza bere mundua da. Smart aplikazio bat Samsungen egoteko, egin behar duzu garapen jakin bat, eta gainera Samsung Espainia konbentzitu behar duzu hor egoteko. Orain dela 3 urte, Russia Today en español eta Al Jazeera bat zeuden aplikazio bezala Samsung espainoletan, eta orain ez daude. Zergatik? Zuekatela kontuak. Beste modu bat da, HDMI bitartez smartizatu telebista. Eta horretarako daude, Euskal Herrian, Frantzia eta Espainiako datuetara begiratzen baduzue, 2 metodo daude, baina beste tresna batzuk ere badaude beste herrialde batzutan, estatu batuetan Roku eta Amazon Fire importanteak dira. Eta hemen dauzkagurak dira Apple TV eta Google Chromecast. Apple TV aberatzentzako da, ze balio duen da berta €10 eta nik uste bere merkatu kuota bete duela, eta gero gaude klasen langilea, eta horiek daukagu Google Chromecast. Ze balio du €39. Orduan, merkatu zatikatu horretan, zatitxo eskuragarriena zeo zer praktikan egin ahal izateko da Google erraldoiaren bitartez. Eta trasto horren bitartez hemen atzean sartuta daukadan katxarrito hori. Eta interfaze oso simplea da, ze mugikorreko aplikazioen bitartez kontrolatzen da, eta mugikorreko aplikazioetan agertzen danean hor zirkulo gorriarekin bilduta dagoen ikono hori horrek esan nahi du zure mugikorrak detektatu duela Chromecast bat, eta biali ezakezula edukia zure mugikorretik zerera. Eta Russia Today edo Al Jazeera akas horrela ikusi ditzakezu orain, dependitu gabe Samsung Espainiaren geopolitikatik, ez da? Eta aparte, egia esan da, garapen eta argitaratzea ingurune eroso xamar bat edo faktible bat eskaintzen du Googleek, egin ahal izateko gauzak. Eta, kontestu horretan, hemen Gipuzkoan sortu zen entorkizuna eraiki izeneko gauza bat, euskarazko ikusentzunezkoen laborategi bat sortzeko ideia, aurten bideo izena hartu duena, eta, hor demo aplikazio bat garatzeko aukera ikusi genuen, eta Jarrion proiektua aurkeztu, eta Jarrion egin genuen, eta, hori egin dugu, aprobetxatuz, aukera teknologikoak eta aukera instituzionalak, ez? Eta, Jarrion zer dan, ez dakit Chromecasta jakingo duzu ez zer dan, baina ikusteagatik hemen konektatuko du gauzaren bat. A ber, zer daukagu. Noa botatzera. Mila gauza daude, ez? Noa Jazeera jartzera, baina Twitch ezagutzen duzue. Bestela zenbalaben bidez, reproduzitzen bazarete edo esatuko duzue. Ez dago ezer. Pentsatzen un joko batekin zuzenean jarri nahi zela, baina ez dago ezer. Igual da. Hau bezala, Twitch bota dudan bezala, bota ditzaket beste aplikazio batzu dauzkatenak nire mugikorrean, eta jarriko dudana da, Jarrion, eta Jarrionek dauka interfaze bat, simple xamarra, eta hementxe lanzatzen dut, eta abertze gauza dauzkaten, hemen deba Goiena, da programa bat Goiena telebistakoa, eta gaur bertan igo dute zerbait, eta noa jartzera hau, eta bidaliko dut, zapaltzen dut aurreko emisioa, bi lagun egongo bagina sofan, elkarri zapaldu dizaiokegu, emisioa, bakoitza bere mandoa dauka, bakoitza bere telefonoki badauka. Eta hau da, ez dakiz zer dan,
janari programa bat, Euskalduno kontsumitzen ditugun gauza horietako bat izangoa. Bueno. Entzuten da? Ok. Bueno. Bueno, hori usten dudan bitartean, beste, ez da mugikorrean ikusten dana hor ikusten dala, nik hemen horren jo naiteke beste programa bat aukeratu, eta jarraian hilaran jarri, edo zapaldu programa hau, edo programa honetan ere, hemendikan egin dezaket aurrera joateko progreso barran egin dezaket, amaieraraino bideo hau ikusteko, ezta? Bueno, eta hemen parte hartzen dute, zenbait herri telebista batzuek, interneteko proiekturen batzuk ere badaude, TV-isa YouTubeko euskarazko bideoen agregatzailea, gure enpresak indako beste gauza bat, bertsoa eus, dantza, nolako interneteko plataforma batzuk ere badaude, eta hau nola eginda? Bueno, alde batetik, partaide bakoitzari azpiegitura egokitzapen minimo batzuk eskatu zaizkio. 11 telebistak ez du egin behar izan bere bideoa gordetzeko sisteman eraldaketa terrible bat hemen egon alizateko. Hornitzaile jakin batek telebista zenbaiti eskaintzen zion lana, eta han bai, ordaindu da egokitzapen bat, api txiki bat ezala eginda, eta bueno, pues orduan, erraz egin izan da alde horretatik. YouTubeen oinarria daukaten kanal batzuek ere badaude, adibidez Gaztezulo edo Berria, eta hor ingenierutza pixkat gehiago egiten da, ze YouTubek aldatzen ditu bideoak posizioz 6 orduero, eta orduan, apideiak eta ingeniero listuak daude enpresan, eta asmatu dute hori ere. Esperimentu bat ere sartu genuen, sustatuko artikuluak ahotsez eta azpidatzen sartzeko, komplikazio askorik ez dugu egin diseinuan, eta esango dut, arrakasta mugatua daukala, ez talako, esango dut gero denpora baldin badaukat arrazoia zein den horretarako, eta ikuskatzen eguneko 25 inguru telebistan gertatzen dela bai, hori badakigu. Hau da, atzetik analitika badaukat, ikusten dugu zenbat dijoazten kromekas bidez telebistara, eta ikusteko modu erokia hori da, mugikorrean ere ikusten dira bideoak, baina dago pentsatuta, diseinatuta telebistarako esperientzia bezala. Eta aparte ikusten da baita ere, deko laukan trastuan. Euskaltelek orain banatzen handan hauetan, kromekas bat daukate barruan, eta baldin baukazu mugikorra, skipper zenbaki batzuk bezalako gailu bat agertzen da, eta hori izan edo kromekas hori dela. Skipper hori zer den, ez dakit, ze hardware egilerekin edo induten hau, baina, ondo ikusten da. Honekin, digresio bat egin ezakeen, konektibitate enpresen paketeak, ez asko sartuko, deko lauka batek eta Euskaltelen paketeak gauza batzuk soluzionatzen dizkizu telebista ikusteko, baina nik behar dudana batez ere da internet konexioa. Eta internet konexioa baldin badaukat, nirekin daukat, nirekin doa Jarrion, nirekin doa Al Jazeera, nirekin doa Twitch, mugikorrean daudelako. Eta orduan, azken batean uste dut, konektibitate enpresen paketeak hauek dirala, zerbitzu, benetan behar ez ditugun zerbitzu ekstra batzuk paketea loratzen dutenak, baina, nik konektibitatea, nik behar ditut mega askar batzuk. Eta kitu, ez gehiago. Mugen kontua, ezta? Ze ikusten dut, Jarrion bezalako gauzatxo bat bere arrakasta mogatuarekin ze kontestutan dago. Nik uste dut Euskarazko telebistaren erronkak tremendoak dirala epoka berri honetan. Zer egin daiteke hola funtzionatzen duten, on demand funtzionatzen duten hainbat gauzarekin, Netflixekin, ez errerez. Euskarazko azpidatzietako Netflix bat, Euskarazko azpidatzien multzo handi bat euskaratu zen, eta euskaratzen ari dira, Movistarrentzako, diru mordoa pagatuta, ez dut uste inok erabiltzen duenik. Eduki disponibilitate infiniturantz, goaz. Zuri xakea gustatzen bazaizu, eta xake erretransmisioak nahi badituzu, dauzkazu YouTubeen eta Twitchen, seguraski momentu honetan munduan dauden
zea interesgarrienak. Asteroko tour interesgarrienak, itxak mundurenak, erretransmitatzen nahi dira YouTubetik, eta lehen erakutsi dudan bideojokoen plataforma horretatik, Twitchetik, Amazonek erosi zuen plataforma bat. Eta orduan ezagutu dira ditugu gure mugak. Eta gure aukerak, soziologo batek esango 3 eszenario planteatzen dira, planteatzen dira 2 eszenario eta kitu. Eta eszenario hori dira, infinituan galdutako ezer ere ez dugu eukiko, edo infinituan galdutako euskarazko aleren bat edo beste eukiko dugu, eta baldin eta guk sortzen badugu, ze ez digu inok ezer sortuko. Hori da panorama. Eta orduan, infinitu horretan guk zer gu infinitura eta harago. Jose Arantzabalek, Toy Story, euskaratzean egin zuen bezala. Eta etorriko dira gauza gehiago. iOS bertsioa etorriko da, minoria aberatso horrentzako, baina, bueno, Donostian ere ez, totamaz lizio importante da, bueno, pues, iPhonea daukaten euskaldunak ere importanteak zarete. Eta aukiko duzu, Eta podcast integrazioa, egongo da, bueno, pues, pentsatu beno, bueno, bideo ikutaz gain ze, audioak ere bai, eta gainera, irratia, eta telebista zuzenean. Eta ja, nere demoan, hemen daukaten jarrion berezian, ibili badabil. A ber, txantxan, efekto demo, orain, danak utxe ingo du, edo ez, edo funtzionatuko du. Hor jarraitzen dute, goienakoak, baina, pasatuko naiz hemen daukaten eduki ekstra berezi horretara, topatzen badut, bai. Eta, orain txe jarriko dut, Xerezaderen artxiboa podcastaren zera, aurreatuko dut pixka eta gotz. Bat pixka, eske. Bai, Ana Moralesi agindu nion entzun gozala. Ez dauka interfazerik. Demo batean gaude. Erdiko eserlekuak. Ematen bat diot, ikusten duzu, orduan agertzen da, baina argi dago hor zerbait behar dugula. Behar ditugu My Little Ponyko unikornioak egan, edo zerbait... Bueno, hau da, radio on the TV, izatez badago, telebista digitalean, baina, bueno, beste zuzeneko bat emango izuet, telebista digital horietan ez dagoen irrati bat konektatu dugu ere. Koneta gaitezen zuzenean, mesedez, Euskal Herri irratiarekin, Iruñarekin. Eta eskubideekin bat ere jokatzen ibili. Funtzionarioen sindikatuak bestetik albistegiaren garaian sartu gara, eta, bueno, ja, azkenengo demoa, telebista zuzenean ere posible otera. Goiena telebistagi konektatuko gara, aurrera Goiena telebista. Hemen aspekto ratioarekin ez dugu asmatu. Eta, egun osoan ematen dute telebista enlatatutako gauzekin, baina uinetan, debagoienean ematen nahi dian seinale berdina da, hau, eta, bueno, geldituko dut. Enpresa digitala erosi telebista da, pizkatan diago. Egongo dia olako demo gehiago, ez da? Teknologia da, ez da... Baina jarri honi horrendik gauza falta zio, eta mugetako bada telebista bat falta zeola. Zer esan nahi dut horrekin, Goiena, ETB, bertsoa danak gogo honez parte hartu dute proiektuan, baina inorena ez da. Da Kodesintazena, eta Kodesintaz teknologia enpresa bada, baina gu ez gara telebista bat. Behar du eduki propia, eduki ideia bat, zerbait egiteko gogoa daukan telebista edo audiovisualetako ustaki zer edo nor batek beretzat ere hartzea. Eskaintza bezalako da, hau. Norbaitek nahi du telebista bat iristeko telebistetara.
Euskaltelendekin edo Samsungekin edo uinak telebista lokalen lizentziak ematen dituztenekin negoziatu gabe, pues deitu. Ez dakit denporaz nola nabilen? 2 minutu. Bueno, hau. Bueno, gero tarte baten nik hau montatuko du nun baiten, nun gara gero? Hor behian, bueno, montatu dezaket. Txikia da, pixurik ez dauka. Bueno, azkenengo hausnarketa bat. Telebistatik aratago eta onuntzago. Chromecasta gestionatzeko aplikazioak izenez eta ikonoz aldatu zuen igaz. Google Cast zana eta ikono urdin hori zeukana bihurtu da Google Home. Hau da, telebista da, smart, telebista kontrolatzea da, etxea kontrolatzeko urrats bat. Telebista da interfaze bat, etxea izango da beste bat, hori da atzean dagoena. Eta onuntzago dagoena da, kontrola izango dela gero eta gehiago, ez horren beste, bueno, mugikorraren bidez ere bai, baina ahots ezagutzaren eta ahots kontrolagailu hoien bitartez. Alexa da izena Amazonenak daukana, eta Googleena ez dakit orain nola dan. Eta honetarako, klaro, hemen ere beste zerbait ere behar dugu, Olatz Perez de Briñasprek aipatu du lehenago, euskarazko ahots ezagutza behar dugu eta librea alba da. Berak Mozillaren aipatu du eta Mozillaren Common Voice izeneko proiektua hor dago. Euskararen proiektua ez dago hasita, eskaera egiteko formularioa badago, eta hemen lagunen batek lehenkoan esan zidan berak betezuela, ez dakit berak betetzeakin nahikoa dan, edo danok eman behar dugun tabarra, ez dakit. Baina orduan ere beste problema bat eukiko dugu, gauza bat da teknologia eskura eukitzea, eta beste bat teknologia martxan ikustea, ez? Adibidez, ez dakit inor akordatzen den Kamiltxo hartzarekin, euskeraz hitz egin duen kopin bakarra, historian. Onjala 15 edo 20 bat urteko proiektua edo da, edo 20. mende hasirakoa, eta leheno ere egin ziteken, ezken baten kopin bati sakatu eta kaixo, ni naiz, edo fuck you, esateko grabaketa bat besterik etzan behar. Eta famosaren muñekak egiten zuten hori espainolez. Orduan, kontua da, euskaraz daukagunean ere euskarazko ahots ezagutza egongo da hartz baten barruan. Gure ahotsa ezagutuko du etorkizuneko Kamiltxok. Pues, ez dakit. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Luixo. Norbaiten nahi duela galdera motz bat, bestela horre baskaltzen dugun bitartean aukera aukiko duzue Luixoki hitz egiteko. Ez? Bueno. Bai, berean egongo gara. Bai. Vale, oso ondo. Vale, eskerrik asko, Luixo.